Goazen kozuk zarilata, badeko zuela, inderra ondo segitako. Bale, oso ondo, goazen deno gaurrera. Eskerrik asko Luis Ibarrizara. Tipi-tapa, baina ingerbarit dauz, tipi-tapa, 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 izanza, astindu lekukoa, hau pasuek, azkenean markadorea agertan egozan, Bertan iten dozu egarapan da, zorionak, tipi-tapa, tipi. Lekuko aldaketa egon da. Dimako jotak hartu da hau. Hau pasuek, tipi-tapa, tipi-tapa. Haupa eskolako umetxuek, tipi-tapa, tipi. Euskara elkarri ematera, altzeu lekukoa. Oin astiro, para un momentu bat eta salto ingo dugu. Ia zela daiko dugun. Haupa Alex, haupa Inau. Oso ondo, lekuko gora, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Haupa Dima! Azkenik ia mugitu besoak Rafa, suave, suave! Tipi-tapa, tipi-tapa! Baionaraino! Ia rekuntu egingo dut barriro, Ia... Dimako gaztetxearen izenean hande rekartu hau lekukoa. Goazen... Gora eta bera, hauten etorriaku, pospositimera. Bultxada emoneta, gogo zundartxera, benetan dinotxegu, ez galdu euskera. Betiko lehen hemen korrikan, bat egin dugu.